Fantasia da. Kainakai. Eta travestiak. Sormeno. Fantasia da. Fantasia da irudimena. Fantasia da azoka. Fantasia da euskara. Fantasia da musika berria. Fantasia da hainbeste lagunez inguratuta egotea hemen Durangon. Fantasia da urtero hemen egotea, Durangoko azokan eta hainbat proiektu berriak erakustea, euskeraz, gora euskara, gora Durangoko azoka eta dandanak fantasiaskoak gara. Bueno, fantasia da. Urrunean zaudera, sentitzen da zure ezira, gokoak falta badira, elkarri borbeduta tira. Dantzan hasi, segia zaitez urrundanean, baina ez egin ilusioei. Ifua.